Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ez da giro kalean eta ez da giro gure efemerideetan. Ez da izan maiatzaren 27 historikoki urteko egunik lasaiena, ez? Eta uste dut badakidala zergatik. Gaurko egunez, 1782an lehenengo aldiz gillotina erabili zuten Frantzian. Heriotza sortzeko asmakizun honek hasiera batean Louison izena zuen, baina berehala gillotina izena jarri zioten asmatzailearen izenagatik. Jose Ignacio Guillotin. Mediku eta politikaria izan zen eta hirikondaira baten arabera Guillotin doktorea berak asmatutako makinaz hilarazi omen zuten. Baina hau erabateko gezurra da. Guillotin sorbalda batean izan zuen lupu beltz edo satarraren ondorioz hil zen. Alzo la vista, miradas a tientas, todos se lamen los dedos, puedo ver a leguas todos que salen tranquilos. Soy el verdugo, tengo mi tiempo, este es mi juego, aplausos, sonrisas, alcohol, contemplativo, a veces vulgar, no me conformo, rechisto, acabo de escuchar la guillotina bailar. Lanzo palabras como si fueran bengalas, pero solo hacen ruido, solo hacen ruido. Euskal Herrian gillotina izu garaian erabiltzen hasi ziren, garai hartako disidenteak exekutatzeko erabili zen. 1783ko urrian Baionan ezarri zen eta 1784ko irailean Donibane Loitzunen. Baionan exekutatu ziren zenbait pertsonaren izenak ezagutzen ditugu. Charles Hebron, angeluko apaiza, 1783ko azaroaren 24ean gillotinatu zuten. Elizan, Errepublikaren eta Konstituzioaren aurka mintzatzeagatik. Edo Salvat de Sorain, Beskoitzeko apaiza. Lurraldetik atera izanaren akusaziopean, Baionan epaitua eta absolbitua izan zen, baina beste epaimai batek epaia berriz aztertu eta atzera Baionara bidali zuten. Absoluzioa emaniko epaimai beraren aurrean dekapitatua izateko. Eta bere zaleak bazituen gillotinak, ez pentsa, Donibane Loitzunen 1783ko azaroaren 3an elkarte irautzailearen kide batek herritarren artean diru bilketa abiatzeko eskatu zien herriko agintariei gillotina bat eroszedin, traidoren eta konspiratzaileen aurka. Horrela egin zuten eta askatasunaren enparantzan ezarri zen. Denbora eman dezake iraultzaile batek anelidoak ikertzen. Hemezortzigarren mendeko asmakizuna izan arrean deigarria da Frantzian gillotinaren erabilera ohikoa izan zela 20. mendean ere. 1960 eta 1970 urteetan behera egin zuen azkenik. 1965tik 1977 8 heriotza zigor izan ziren. Eta 1977koa izan zen azkena. 1981ko irailean heriotz zigorra ezeztatzearekin batera gillotinaren erabilera baztertu zuen Frantziar estatuak. Tira ez dakit gillotinaren asmakuntzaren gatik izango denala, ez, baina egia da sarraski ugari eman direla orduztik. Aipatu behar dugu lehenengoa duela 95 urte gertatu zela. 1931ko maiatzaren 27an Ategorrietako sarraskia egin zuen Guardia Zibilak Donostian 7 langile tiro zilez. Maiatzaren batetik greban zeuden Pasaiako eta Trintxerpeko arrantzaleak lan baldintza hobeak eskatzeko borrokan eta gaurko egunez manifestazioa egin zuten. 10 atera zen Pasaiatik Mirakruz gainera heldu zen eta soldaduek gerarazi egin zuten. Pasaiako herritik dator notizia, manifestazio bat jende luizia, Ategorrietan zain dago polizia, 7 grebalaririk entzeko bizia, polizia zainetan polbora daukanez, anasira
Pasatzen utzi zieten, baina 200 metro aurrerago, ategorrietako erlojuaren parean guardia zibilak zituzten zai. Ezin zutela pasa esan zieten, airera deskarga bat egin zuten eta ondoren manifestariei tiro egin zieten. 8 langile hil zituzten, Julián Zurro, Jesus Camposoto, José Carnés, Manuel Pérez Ayera, José Novo, Antonio Barrios, José Suárez eta Manuel López Díaz, denek 19 eta 34 urte bitarte zituzten. Atzo bertan aurkeztu ziguten Beñat Apalategi eta Alander Arbelaitzek sarraskiari buruz egin duten komikia, ategorrietan fisterra. Manifestazio batetik beste batera, baina 40 urte beranduago, 1971ko maiatzaren 27an Londresko Stepney Barrutiko eskolako 800 ikaslek greba egin zuten kaleratutako irakasle baten itzulera exigitzeko. Chris Searle irakaslea ikaslek idatzitako poesia liburu bat argitaratzeagatik kaleratu zuten. Erresuma Batuan babes zabala eskuratu zuen eta Searle berriro hartu behar izan zuten. Ordutik irakasle lanetan aritu da Kanada, Ingalaterra, Tobago, Mozambike eta Grenadan eta liburuak idatzi ditu hizkuntza, arrazakeria, jasa eta kriketari buruz. Hori da hori irakasle poliedrikoa. Baina esan dugu maiatzaren 27 ez beharren eguna izan dela eta baditugu adibide gehiago. 1975ko maiatzaren 27an 2 turista alemaniarren aurka tirokatu zuen Donostian Espainiako poliziak. Zaurien ondorioz handik 5 egunera Alexandra Leket hil egin zen. Bilbo Beobi autobidean jarritako kontrol batean geratu zuten autoa eta bertan metraiatu zituzten. Garaiko prentsak turisten zuhurtzia faltari egotzi zion gertaeren erantzunkizuna. Eusko Jaurlaritzaren txosten baten arabera 1960 eta 2013 artean 20 lagun hil zituzten kontroletan, gehienetan metraiatuta. Ya nadie grita y pau, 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 una herida ya cerrado, el tiempo en mano nunca ha pasado, pero ya no es nada fácil volver a donde el fuego nada quemaba y ahora donde vuelan quieres saber las alas que antes tu vuelo alzaban. Eta beste sarraski bat, 2021ko maiatzaren 27an gaurko egunez bai, eskola batean Kanadako herri natiboetako 251 haurren gorpuzkiak aurkitu zituztela jakinarazi zuten. 1831 eta 1986 urteak bitartean, iraun zuen haur natiboentzat antolatutako barnetegi sistemako Kamloops hirian izan zen. Kanadako gobernuak Elizarekin batera jatorrizko herrietako familiei aurrak lapurtzen zizkieten asimilatzeko helburuarekin. Guztira kalkulatzen da 150.000 haur igaro zirela eskola horietatik, eta beren hizkuntzetan mintzatzea debekatzeaz gain eraso emozional, psikologiko, fisiko eta sexualak ere pairatu zituztela. Asko gainera, hil egin zituzten eta izenik gabeko hobietan lurperatu zituzten. 4.100 haurren gorpuzkiak identifikatu zituzten, baina askoz gehiago izan daitezkeela diote adituek. 2022an Kanadako parlamentuak barnetegi sistema hori genozidio gisa izendatu zuen. The workers here, oh, what a disgrace. They were attempting to wipe our whole race. Feelings of anger
uste dut gaur sarraskia agertzeak gure hemerotekan ez duela zerikusirik gillotinarekin. Uste dut euskal aktore baten errua dela. Izan ere, bigarren kafean sarraskia hitza ahots batek esaten du. Kandido Urangak gaurko egunez jaio zen aktorea, zinemetan eta telebistan ikustiaz gain marrazki bizidunetan ere ikusi dugu Zumaiarra. Bueno, edo entzun, bikoizle ere izan baita. Baina gure uinetan ere entzuten dugu sarraski iristen den bakoitzero. Eta gaur bere ahotsa entzuteko aukera izango dugu. Alai etorriko da elkarrizketa akustikora eta sarraskia iristen denean galderatxo batzuk egingo dizkiogu. Elena Bengoetxea zinemagileari ere tartetxo bat eskainiko diogu Petrus film dokumentalaren inguruan. Eta korrikaren 3. kultur sorkuntza bekaren irabazlearen aurkezpenera gerturatuko gara Garazi Castañorekin. Hori guztia eta gehiago gaurko urrengo 2 orduetan zuekin elkarabanatzeko daukaguna, ezpentsa. Naiz irratian, bigarren kafea. Entzuleo goren bai maiatzak 27 ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri guztioi. Bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarrandi, egunon. Egunon. Izketan ari zeizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1182 du, maiatzak 27 ditu, goizak 10 eta 18 minutu, eta gu 3, akaso laizter 4, 5 edo 6 izateko aukerarekin, eta horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Esan dakoa, ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Elorrietaren Festina lente disko berriko lehen aurrerapen kantuari garantzuten, entzuleok otsaia, Elorrietak badakar berriz ere lan ederra, eta gainera jakin dugu lehenago ere The National taldeko Bryce Dessnerrek ekoitzi duela Elorrietaren lan hau, kantu hauek Bruce Springsteenek berak entzun dituela, eta non eta
Euskal Herrian gainera, dena gertatu da, Bryce Dessnerrek, lapurdin duen egoteko txoko horretan Bruce Springsteenekin elkartu, eta dena gertatu da. Senperen grabatu dute bilduma, David Chalminen argibide teknikoekin, eta hementxe Nerea Ibarzabalen hitzak baliatuta, ondu doina Telorrietak otsaia eta entzun egingo du. Loreak zugabe ezina daude. Loreak zugabe ezina daude. Goizeko 10:23 minutu izatera doaz, hemen gabiltza otsaia entzuten eta gogoa ere piztuta Inau Telorrietaren lanik berriena Festina Lente, lan puxka dirudien hori gozatu ale izateko, baina guk maite duten tarteari leku egin behar diogu, eta gure txatera begira ere jarri beharra daukagu, hain zuzen ere, hainbat mezu ere baditugulako, Goiuri, gure txatean. Baina eski, egunero izaten ditugu. Eta egunon gaztiak, egunon, eneko praka motzetan. Hemen, uste dut daudela pixka eta presionatuta gure lukekin. Eta orokorran lukekin. Astean aipatu zuten zure jertxea edo zure kamiseta berria zela. Galtzamotxetan da makit, dagoeneko astebete, aste eta erdi, ez dakit jada zen bada makiten, ez dakit orain konturatu diren ala, baino jakin dezaten, badarra madala denbora, honezkero, galtzamotxak jantzita. Eta bapatean datorren astean oso hotz egongo balitz giroa, prakamotzetan etorriko zinake? Oso hotz baldin bada, ez kontua... Oso hotz baldin bada, ez berokiakin, plumiferua, eta loko gauzak. Kontua da menidazen digute, lan batzutan ez dute uzten. Gurean ez, adibidez, aipatzen dute hemen ez da, klaro, hori egia da. Gurean ez daukagu dress codeik, edo ez zaigu abixatu, behintzat. Oraingoz ez daukagu. Oraingoz ez daukagu. Balin badago, ez gara hartu orduan, ez dakitze zegertatuko den hemendik aurrera, baina oraingoz ez digute debekatu galtzamotzak ekartza, beraz gu posten gara. Zer gehiago esaten digute? Bueno. Inigo barkatuko dutela, bertso bat jartzen badu. Hori itzaigu gustatzen, niri itzaigu gustatzen, hemen gertatzen ari dena. Txantaia iruditzen zait. Eta horrela ez dugu jokatzen guk bigarren kafean, Inau Telorrieta diska berria bai, alaxe da, eta aizue, horixe gure txatak dioena, interesatu zaite, lan batzuetan ez dutela galtzamotzak erabiltzen uzten, eta kontu hori, beraz, zuen lanpostuetan ere ez badizute uzten, idatzi eta kontatu. Ni joan nintzen behin, estatu batuetan nengoela han ikasketa batzuk egiten, joan nintzen Teslaren fabrikara. Eta han ez zuten uzten soinekoak ere erabiltzen. Ez da bisitan joan da ere, ni joan nintzen, bertako langile batekin, erakutsi nahi zidalako lekua, eta han Silicon Valleyn, eta ara joan nintzen, eta etorri zen nire bila etxera. Eta etxeko atetik atera nintzenean soinekoakin zentzidan, ez nizun esan, baina ez dute uzten. Debekatuta daude soinekoak Teslan. Eta pixko bat ezerretu nintzen egia zen. Zer gauzak, hemen ez da inora serretu nirekin, ze gorkak eskatzen duen audio hori prest daukat. Atzo, noren eta gure lankide baten urteak izan ziren, eta ezkinean konturatu. Zaloa Badiolaren urteak izan ziren, eta Gorka Santestoanek bertsoa osatu du. Zorionak, Zaloa, atzo zure urteak lekeikio
zure herria polita dirudite. Zelako giroa daukazu hor, zure etxeko aurrean. Jarriazu autobusa Lekeitiora aldean. Ondo pasa zuri zaloa, musu handi bana, segidezazu borrokatzen gure lurraldea. Musu bat zaloa maitia, esatari bikaina, gora zaloa, ta gora Lekeitio, haupa antzareguna. Gorka, esan genizun azkenekoan, urrengo bertsoak behar duela behintzat errimatuta. Errimatuta, Gorka. Hola, minimoetan. Baina, bai, zarbait behar du, bestela gure entzule bertsozaleek esango digute hemen hanka luze, zangala traba, poto, errima falta, eta igual ja, pixka-pixkate, hasi barra dago, idazten aurretik bertsoak, bertso paper modura edo eginda, Gorka, baina pixka bat gehiago behar du, Zuestrai batek nabiltzen, barrendekin ibiltzen. Tira, gure txatari kaso egin diogu, Gorkaren bertsoa jarri dizuegu, baina Gorka, bai, parra egiten du Gorkak. Eneko, zein da zure maite duta? Bira, nire maite duta da, aurra garenean nahiko ohikoa da, ez? Lehengusuek eta pasatzen dizuetela arropa zaharra, ez? Askotan, ez dakit zure lehengusu zaharrari txikiak geratze baldin bazaio kamiseta bat, edo galtza batzuk, edo dana alakoa, ohitura da, lehengusu gazteenari, edo anai arreba gazteenari, edo hor pasatzen joatea, ez? Eta, niri gertatzen zait gauza bat, niri gustatzen zaidana, eta da, nire osabek eta nire aitak, arropa batzuk, dagoeneko ez baldin baituzte erabiltzen, edo txikiat geratu baldin bazaie, edo beste dozer gauza esaten diatela, eizueneko, nehezu arropa, eta nik esaten dut, noski nedetela. Eta, zergatikan maite dut hau, zenitze gustatzen erosketak itea jutea. Eta orduan, nire osaba eta aitak ekartzen didate denean, arropa poltsa bat esaten dut. Orain ja, badakat, ez dakitzen badenborako, arropa nahikoa, eta ez dut erostera jun berrekan, eta hori maite dut. Alperkeria deitzen zaio horri. Ez, alperkeria ez. Da, erosketak egitera joatea, batzuetan sortzen du ansiedadea, ansiedade soziala. Bai, baliteke. Vale, ados. Ez nahi sartuko, ez pentsatzen ari nintzen genero arrakala bat badagoela hemen, ze ni esatera ninduan, nik gogoko dudala plan hori egitea, baina gero, zait gustatu helarazten ari ginen mezua. Mutilei ez zaio gustatzen erosketak egitera joatea, eta neskei bai, eta orduan esan dut, ez dudala aipatuko, baina azkenean aipatu dut. Esan doeneko. Behar besteri azaletik zurera egia Zein da zure maite dut, Juri? Nere maite duta da erosketak egitea. Ez. Argatu. Aiztoa. Nere maite duta da, gaur goizen irakurri dut oso artikulo interesgarri bat, obuluen vitrifikazioari buruz, eta obuluen kongelazioari buruz, eta oso artikulu interesgarria zen, zeinetan kazetari batik, orain izena etzait etorriko Jimena da bizena orain etzait etorriko. Jimenak idazten zuen, nola
zerbitzu pribatuetara eta oso privatizatuta dagoen obuluen izoztearen prozesu hau, ez? Hau ez du osasun zerbitzu publikoak kubritzen, finantziatzen, ez du estatuak ez du finantziatzen, eta orduan emakumeen gain erortzen dela karga ekonomiko eta mental eta fisiko hori, baina bereziki ekonomikoa oso garestia delako obulua kongelatzea, eta are garestiago, baina baita ere oso garestia mantentzea izoztuta obuloak, ez? Ezuk tratamendu bat egin behar duzu lehenengo, obulo horiek ateratzeko, baina gero obulo horiek egon behar dira, nonbait gordeta, zuk erabakitzen duzun arte erabiltzea, edo donatzea, edo dana dalakoa, eta gordeta dauden urte horietan guztietan, nolabait esateko, hozkailuaren alokairua ordaindu egin behar da, eta badago oso prozesu garesti bat, eta mai gainean plazaratzen zuen artikuluak esanez, jaiotza tasak kezkatzen gaituela, ez? Geroz eta ume gutxiago jaiotzen direla, geroz eta baldintza txarragoak ditugula gazte guraso bilakatzeko eta atzeratzen ari dela adina, ez? Erditzeko adina, umeak izateko adina, eta nola egoera hori izan da, jarraitzen duen aukera honek eta fertilizazio aukera honek izaten esku pribatuetan dagoena, klinika pribatuetan, eta gainera oso garesti, eta gainera prozesu zaila izaten, eta oso hausnarketa interesgarria iruditu zait, eta hola zertzela da batzuk zuekin elkarbanatu nahi dituen. Lier eta Arima Zulen arteko Asia bari ginen entzuten, eta nik beste maite dut bat daukat hemen eskuartean, eta tira batzo lagun batzuekin afaltzekoan nintzen, normalean asteartetan afaltzen dute lagun batzuekin, eta bazken momentuko improvisazio batean, topatu nuen Tolosan beste lagun bat, eta afaltzea etorriko zela. Goiuri ere topatu nuen, eta autogonbidatu zen afarira. Esan zian, Dani, bai, ez Goiuri. Pentsatzen nuen pixka bat romantizismo gehiago jarri bartzen niola kontakizunari, eta esan gozen nuela Goiuri topatu nuen kalean, eta esan niona, zergatik etzatoz gurekin afaltzen. Gezurra litzatekilako. Egia da. Zuk esan zen nian, ez ez gonbidatu da niko, etorri. Egia da. Hori izan zen. izan zen. Eta maite duta da, nire lagun honek bere garaian egiten zuela lan, lasarteko udaltzain bezala, eta beste lagun honen aitonak, baina berak 7 urte zituera hiltzenak, eta penas gogoratzen zuenak, han egiten zuela lan, nire aitonak, zenun ezagutuko, baina kontatu izan didate, lasarteko udaltzaina zela. Eta nola zen zure aitona, eta auta beste, eta hombre, ez, lasarteko ez, zure aitona Urnietako udaltzain izan zen, artean Lasartek etzuelako izakera ofizialik, eta orduan Lasarteko lurretan aritzen zirenak ere, Urnietako udaltzain izaten zirako da, bai, gogoratzen dut zure aiona bibote elegante batekin, eta beti zapiekin oso fin, eta iritu zitzaidan oso polita, hausaz nola norbaite jakin dezaken bere aitonari buruz eta konturatu eta espero izan gabe, igual ezagutzeko aukera izan ez dituen, zertzela da batzuk, ez beste pertsona baten ikuspegi hori, gurasoek edo izeba osabe kontatuko zizuten zerbait zure aitonari buruz, baina, ume zinela hiltzen, eta batean topatzea horrela afari erabat random batean norbait esanez, bida, zure aitona auta, zure aitona olata, auta, bai, eta, iruditzen zait oso polita dela, eta hori xedan ere maite dut. Aritzaren memoria entzuten ari gara Beira taldearen kantu aski ezaguna, eta bigarren kafean askotan entzuten duzuena, eta honekin egingo ditugu hurrengo bizpahiru minutuak. Kare
bateri, nori egiten dio kalteri. Aritzaren memoria. Berde zientzita zetozen, gorri horiak, odola pozo induzien, baskofobiak, gorrotoak dauzka itxueki, isilik dago aritxuleki, ez daukagatzik ogiak. Naizainak lurretik erautzirik, jarraituko du beti bizirik. Aritzaren memoria. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sarkuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz irratira.
irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Manos a la tripa, Miguel. Pazientekin eta profesionalekin dugun konpromiso irmoari eutxiz, urgentzietako arreta hobetzen jarraitzen dugu. Otro de los pilares de nuestra especialidad, enfocada siempre a la atención a las personas, es el trabajo en equipo, donde profesionales de la medicina, de la enfermería, técnicos de urgencias y emergencias, avanzamos juntos en sincronía, utilizando diferentes tipos de herramientas, los drones, la inteligencia artificial, la realidad virtual y dispositivos de diagnóstico portátiles. Aurrera egiten dugu ezagutzan, prestakuntzan eta ikerketan. Elkarrekin egiten dugu aurrera. Larrialdiaren etorkizuna profesionalarekin eta pazientekin eraikitzen delako. Zurekin eraikitzen. 24 ordu asteko 7 egunetan eta urteko 365 egunetan. 5 axola urtaroa, zubiak, jaiegunak, eguraldia edo ordua. Hortxe egongo da larrialdi zerbitzuetako profesional bat prest eta eskerrak. Osasun arloko 2000 profesional inguru hartuko ditu Donostiako kursal jauregiak datorren astean. Bertan, egingo baita Espainiar Estatuko larrialdietako medikuntza elkartearen semesen urteko kongresoa. Sektoreko foro zientifiko nagusia da, eta bertako zein nazioarteko adituak bilduko ditu larrialdietako arretaren egungo eta etorkizuneko erronkei heltzeko. 150 prestakuntza jarduera baino gehiago antolatu dituzte, tailerrak, mainguruak, simulazioak, ikastaro espezializatuak eta askotariko gaiak jorratzeko aukera izango dute. Tartean, adimen artifiziala larrialdietan edo katastrofe handien kudeaketa. Horrek gure interesa piztu du eta inork baino hobeto azalduko digu dena Arantza Agillok Donostia Ospitaleko larrialdietako buru eta kongresuko batzorde zientifikoko presidentea denak. Egunon, Arantza? Egunon. Bueno, dena prest kongresurako? Bueno, ez duen ditut baiet, baina, bueno, dago indikan pleko batzuk pizkaten du berdegula. Nervioz betetaz, baina ia prest. 36. Kongresoa izango da eta urtengo lema edo leloa zurekin aurrera izango da. Pentsatzen dut, larrialdia zerbitzuetan lan egiten duzuenak hori oso presente daukazutela, ez? Hau talde lana dela faktore garrantzitsuenetako bat. Oso importantea da guretzako bai, eta ez bakarrik talde lana egiteko, baizik eta paziente guztiekin eta bitarte guztiekin aurrera egin behar dugula pentsatzen. Bueno, ikusi dugu 2000 profesional baino gehiago eta askotariko gaiak landuko dituzuela eta agian zuentzat ez da interesgarriena izango, baino guretzat, herritarrontzat, osasun langileak ez garen ontzat, oso deigarria egiten zaigu adimen artifiziala larrialdietan. Zer demontre da hau, nola aplikatu daiteke adimen artifiziala eta bueno, ze puntutan gauden Euskal Herrian adimen artifizialaren erabilerarekiko? Bueno, oso deigarria da zuentzako, baita guentzako ere, zeren azken finean adimen artifiziala da tresna erabakiak hartzeko momentu, denbora gutxi dakagunean, datu gutxikin erabakiak hartu behar ditugunean, eta oso tresna erabakigarria ematen duela da. Orduan, gu hori aztertu nahi dugu, hori ikazin behar dugu, nola egin, algoritmoak diseinatu, baina ematen du diagnostikoa egiteko, pronostikoak egiteko eta baita ere triagia egiteko oso erabalgarria dela ematen du. Hori da aztertu behar dugu eta hori da erabiltzen dugu. Oraindik gutxi erabiltzen da.
Zango dizut bai, ote gutxi erabiltzen da bendikan, eta dakagu oso arlo handia hobetzeko. Bueno, erronketako bat izango da, ez? Nola egokitu teknologia berri hauek zuen jardunera. Bestelako erronkak ere landuko dituzue kongresu honetan, aipatu dugu, 150 prestakuntza jarduera baino gehiago, eta tartean, adibidez irakurri dugu ez, denboraren menpeko patologietan egon diren aurrerapenak, ze larrialdi zerbitzuetan badakigu denboraren menpe dauden egoera asko egokitzen zaizkizuela ez, ez dakit iktusak edo sepsisak. Hori da, horiek izan duten denbora mendeko prozesuak, prozesuak denbora oso importantia da, zeren, adibidez, iktusa dituz oso aurreratu da, asko aurreratu da azken urteotan, eta minutuak bakarrik oso importanteak dira. Sepsisetan, sindrome koronarietan, trauma larriatan, hori oso dia prozesuak zeren oso azkar eta oso koordinatuak egon behar ja, zeren minutu bat gehiago tardatzen badugu egoera aldatu dezake. Orduan oso importantiak dira. Eta protokolo pila daude eta oso protokolizatua daude, baina koordinazioa handia zaintzen duten prozesuak dira. Koordinazioaz ari zarela eta protokoloetaz ari zarela, beste eduki nabarmenetako bat izango da larrialdi handien eta katastrofen kudeaketa, eta horretarako pentsatzen dut erakunde desberdinen artean koordinazioa ere landu beharko duzuela, ez soilik osasun langileak, ez dakit pentsatzen dut ez dakit ertzaintza dela, basozainak direla edo suhiltzaileak direla. Claro. Hori, bira, oso reciente daukagu Adamutzeko trenistripua, hori erakutsi digun, larrialdietan lan egiten dugun agentza guztiak koordinazioa handia behar dugu. Reskateak egiteko, trasladoak egiteko, eta, normaliai katastrofe bat dagoenian, ez da bakarrik katastrofe sanitaria bat, baizik eta badaude sua, badaude toksikoak, badaude eta behar dugun lan egiten duten agentzia guztiak koordinatzea. Aipatu dut, horrelako gai ugari landuko dituzuela, baina kongresu honetan agian aipatu beharrekoa bai edo bai da izango dela lehenengo kongresua larrialdi eta emergentzietako espezialitatea onartu denetik medikuntzan, ez da horrek aldaketa handia ekarri du. Bai, hori, alde batetik ilusio handia egiten digute, esan bezunean, pero de punta jarri, zeren oso ilusio handia egiten digute. Baina, hori, emozioaren aparte, oso importantea da, zeren azkenean onartu da gure lana desberdina dela eta espezialitatea da. Espezialitatea da guk ere. Eta, zegoen reivindikazioa oso zaharra, baina azkenean lortu dugu. Eta ez bakarrik errekonozimentua, zeren ja residenteak eukiko ditugu aurten. Ja, datorren astian, hasiko dira lehenengo uste diela 82 residenteak estatu osoan, hemen Euskadin 5 izango ditugu, eta, hori da ja presentia, eta, ja errealitatea egin da. Ze ona, ez da borroka erresa izan, ez da, urte luzetako aldarrikapena izan da, eta, dena kontatzen hasita esango dizut, ikusi dudala baita ere, maskota ere sortu zenutela, urgentzito, aldarrikapena hauek laguntzeko. Bai, urgentzito dakaia urte batzut, da, gure logoa, badakagu, medikoen aparte, badakagu hartuta batzuk profesiotan. Eta, egin zuen, eta, nahiko dibertsigarria da, eta oso giro ona ezortzen du dagoen lekuan. Gai honi lotuta, atzo aipatu genuen, gaur elkarrizketa hau egin behar genuela, eta entzule batek esan zidan. Agian galdetu dezakezu, ea aurre ikusten den egunen batean, erizainoi espezialitate hau iritsiko zaigunala, ez? Ze uste duzu, Arantxa? Guk espero baiet. Oain ja
hemen medikuen espezializatea eskatzen nahi izan duela urte pila bat, baina baita erizainentzako espezialitatea. Urgentzitan egiten duten lana erizainak oso perfil desberdina dakate beste erizainen baino. Orduan, errekonozimiento bereientzako ere eskatu behar dugu, eta orain gure horrengo erronka hori da, erizainen jasotzeko espezialitatea. Oso ondo, aipatu bezala ekainak 3, 4 eta 5 izango da Donostiako kursalean kongresu hau 2000 profesionale inguru bilduko dituena. Aipatu ditugu, jorratuko diren hainbat gai eta Arantxa ez dizkizugu minutu gehiago lapurtuko. Ondo joan dadila kongresua, asko ikasi, asko elkarbanatu eta horrela, denoi lagunduko diguzue. Mi esker, tartetxo bat egiteagatik, eta ni gonbidatu nahi ditu guztiei, simulakro bat egingo dan ostegunean arratsaldean, uste 7:30 edo kurtalean zubian ingurunean, eta oso biztoso eta oso polita izango da, eta ni gonbidatzen ditut ikusteko. Ui, ama. Bale, denak. Bale. Deituta denak simulakrora, beraz, ostegunean simulakrora denak elkarrekin. Hori da, ikusteko. Eskerrik asko. Bale. Hementxe Arantxa Agillo Donostiako Ospitaleko larrialdeetako buru eta kongresuanetako batzorde zientifikoko presidentearekin egin dugun tartetxoa, batetik kongresuari buruz gehiago jakiteko eta bestetik gure aitortza xumea egiteko larrialdi zerbitzuetan lan egiten duten orori, ez soilik medikuei, baita erizainak, teknikariak, ambulantziako gidariak, denoi. Aurreragoa bat zentzuleok bigarren kafean. Imusio ematea falta da. Keep calm and bigarren kafea. Goizeko 10:40 minutu entzuleok, eta tira, Elena Bengoetxearekin Petrus filmaren inguruan egoteko asmoa genuen, baina badirudi ez dugula haren denbora edo presentzia gaurko saioan behintzat izango, eta saiatuko gara, bihar edo etzi edo beste momenturen batean, arekin izaten. Gartxotun zain letonaren doinuetatik aratago podcastarekin utziko zaituztegu, Laister eta Faiare egingo dugu salto, Garazi Kastaino lankidea, han baita 3. korrika, sorkuntza, bekaren irabazlean orden jakin berri dutelako, eta protagonistekin izateko aukera izango dugu, eta ondoren oraindik alairekin, alai artistarekin, elkarrizketa akustikoa onduko dugu, baina Gartxotun zain letonaren txanda hurrengo minutu hauetan. Ongi etorri entzule doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Heather taldearen When You Loved Me kantuaren bertsio akustikoa izango da. Dream pop eta lo-fi soinua lantzeagatik ezaguna da Heather proiektu hau, eta niri kantu hau bereziki gustatzen zait, ez dakit nostalgia moduko bat transmititzen dit, eta ahotsa hain da suabea, oso atmosfera melankoliko eta esango nuke zinematografikoa ere, edo halako sentsazio bat sortzen didala niri behintzat. Gitarrak ere izugarri maite ditut, oso erritmo hotzanak dira, ambientalak esan dizuedan bezala, eta ez dakit badu indie taldeek duten joera horretik, baina baita bedroom pop edo egon gela batean egiten den musika horren sinpletasun eta minimalismo
punto hori. Ez da oso artista ezaguna, baina niri kantua izugarri gustatzen zait, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet gaurkoan. Beraz, hementxe duzue Heather proiektuaren When You Love Me kantua. Hortzentzun dugu Heather taldearen When You Love Me kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Carla Morrisonen Disfruto kantu ezaguna izango da. Azken aldian asko entzun dudan kantu bada eta gaurkoan ona ekarri nahi nizuen. 2013 urtean kaleratu zuen Carla Morrisonek Déjenme llorar kantu bildumaren baitan, eta esango nuke bere kantu ezagunena dela eta gainera ere serki moduko batean ere bilakatu zela garai hartan eta gaur egun arte ere izugarrizko erreprodukzio pila ditu YouTubeen, oraintxe ikusi dut, eta kantu ezaguna da, baina ezagutzen ez duzuenentzat altxor gixan ekarri nahi izan dizuet gaurkoan. Letrari erreparatzen badiozue, maitasun deklarazio handi bat da, oso sakona, oso gertukoa, eta esaldi benetan bortitzak dituena. Hitzez gain esango nuke kantuaren ez dakit sinpletasunak beste behin erakartzen nauela, beti esaten dute, ez du ezer berezirik, baina berezi den guzti hori du. Eta hori omen da zaiena kantuak sortzean, ez? Osagai gutxirekin gogoan garria den zerbait egitea. Eta nire ustez Carla Morrisonen Disfruto kantu honek horixe lortzen du entzulea bere mundu sakon horretan sartzea eta 3 minutu inguruz kantuan galduta norbere burua pixka bat aurkitzera bideratze hori, ez? Izugarri gustatzen zait kantu hau, eta gaurkoan asteko bigarren gomendio gisa ekarri nahi nizuen. Hemen duzue Carla Morrisonen Disfruto kantu puska.
acariciarte y ponerte a dormir. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír. Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Y entre todas esas cosas, déjame quererte, entregate a mí. No te fallaré, contigo yo quiero envejecer. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte, adorarte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Ay, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Disfruto mirarte, cada movimiento, un vicio que tengo, un gusto valorarte, nunca olvidarte, entregarte mis tiempos. No te fallaré, contigo yo quiero envejecer. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte, adorarte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte, adorarte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Hortzentzun dugu Carla Morrisonen Disfruto kantua. Aurrera goaz, asteko hirugarren gomendioarekin. Hirugarren gomendioa ematekotan da gartxotun zain letona, baina uste dute, bueno, bere podcasta doinuetatik garatago hau beste momenturen batean entzuten jarraitu beharko dugula. Aurrikuspen batzu genituen gaurko ordutegiari dagokionez entzuleok, baina aurrikuspenak dantzan jartzen dira, eta guri improvisatzea egokitzen zaigu. Beraz, segituan tafaiara goaz, bertan Garazik Astañorekin ariko gara une batetik bestera, baina konexio guztiak bideratu beharrean gabiltza, ondoren Elena Bengoetxearekin ere Petrus filmaren inguruan aritzeko aukera izango dugu, eta alai musikariak bixi-bixi, baina osatuko dizkigu bere bikantuak eta elkarrizketa akustikoa. Beraz, hortxe goaz, poliki, guztiak gurean batu nahiean, eta zuzeneko hau nola baita osatu nahiean. 11:05 minutu aritu gara Goiuri gustora gainera, hain zuzen ere larrialditako zerbitzuen xehetasun guztiak ezagutzen, eta batez ere datorren kongresu horretan jorratuko dituzten hainbat alor ere ezagutzen, adimen artifiziala tarteko, inoizu nahi Elordi Hidalgok xehetasun batzuk eman dizkigu, baina tiran gaur modu aplikatuagoan eta zuzenagoan ere, horren inguruan osnartuko dutela kontatu digute. Bai, aipatu digute ezta, Euskal Herrian oraindik oso fase, oso hasierako fasean daudela adimen artifizialaren aplikazioari dagokionez,
normala den bezalaxe ez, teknologia berrien garapena, eta baino, bueno, jorratuko dutela gai hau, oso interesgarria dela, eta geroz eta gehiago erabiliko dutela, ipatzen, bueno, ez dakit triajeetan, kontrasteak egiteko datuen alderaketa, eta bueno, baina interesgarriena niri ala ere, gizo, iruditu zaidala, ostegunean egingo den simulakroa. Bazalantzari gabe goiurik simulakro horretara joan nahi balin badu, haizu, kuantu mat jarriko dizu bertan, eta kontatuko dizkiguzu. Simulakroaren xehetasun guztiak. Bagoaz bixi Garazik Castaño lankidearekin bat egitera, Tafaian behar luke Garazik, eta uste dut, dagoeneko ezagutzen dugun hirugarren sormen bekaren, korrikaren hirugarren sormen bekaren aurkezpena amaitu berri den horretan. Garazik Castaño, egunon? Aha. Ados.
Zeon polita, imaginatzea gaur egun sozialki ditugun kezka hauek, lotzea, denontzat eta segureski belaunaldi ezberdinentzat hain ezagunak diren bazkalostetako momentu horiekin, ez. Bueno, garai beltzak aipatu dituzu, Oier, ez dakit garai beltzak ote diren ere euskal sorkuntzarako, baina, bueno, pesimismoan erori gabe imaginatzen dut ere, aek eta korrikarak bezalako egitasmoek laguntzek berebiziko garrantzia dutela sorkuntza hori babesterako orduan. Bai, komentatu duzun bezala, ez dira garai erresak, sorkuntzan ere hori nabari dugu egunerokotasunean, asko kostatzen da gauzei bidea ematea eta benetan gaude oso eskertuta olako bekak daudelako eta benetan hartzen dutelako guk egiten dugun lana ere aintzatez. Oso, mila esker eta goza dezazuela, estreinaldia noizko? 27ko azaro amaieran, eta ez dago oraindik data jarrita. Bueno, hortxe, behintzat hortzi muga zehaztua, eskerrik asko eta goza dezazuela bida. Eskerrik asko. Esker. Tira, hortxe aritu gara, Garazi Kastainoren hitzetan, Oier Gilan, eta Nelordui, gure uinetan entzuten, baina Garazi uste dut gurekin jarraitzen duzula hor, ezta? Hori da, hemen txenago bai. Bueno, izan esan. Ez, uste dute, ez dakit zer iruditu zaizuen, galdera hori luzatu behar nizuen, nik metro kuadrokako lana pixka bat ezagutzen duenak, badaki beti obra bakoitzak, soiltasunean ere, beti zerbait berria edo desberdina proposatzen dutela, orduan nik behintzat, kuriositatea handia dut, igual agerikoena da bazkalostearen kontua, ez? Ia bazkaltzen jarri behar gaituzten edo ezakit kafe eta patxaranarekin, zeinek daki, baina, ez dakit zer iruditu zaizuen zuei. Uste dute Oier Gilanen eta metro kuadrokaren sorkuntza eredu horiek eta beti izaten direla, pixka bat, ez da egite, ekuazioetatik ateratzen direnak, ez, gogoan dut aztiarekin ere, nola sortzen zuten alako klima, ez da egite, ezoiko bat behintzat antzokian, eta badago pixkat beraien esentziatik, eta uste dut horrekin mehatxuan datozela, ez da, estandarizaziotik edo norbaitek eroso ikusiko luken zerbaitetik ies egingo duen proposamen batetik, ez da gizuk ere traza hori hartu ote diozun, Garazi? Bai, ni egia esan gainera kale performancearen oso zale naiz, ez naizelako askotan, edo ez dudalako aukera askotan, ez, alakorik bizitzeko, baina ikusi izan ditudanak beti gustatu izan zaizkit, espazioarekin ere asko jolasten delako, ez, eta uste dut, horrek ere konektatzen duela apur bat, korrikaren esentziarekin, korrikak ere txoko guztiak zeharkatzen ditu, korrikak formata kolore desberdinak hartzen ditu, igarotzen den toki horietan aurrera eginala, eta nik uste dut, horra honek ere aurrera, hori, herri eta iriziri joandakoan bestelako kutsu bat hartuko duela, eta politena, oraindik ideia daukatela, baina hori da, sorkuntza garatzeko tartea daukatela, eta zeinik dakit zer topatuko dugun, izango dugu horren berri, bigarren kafean, benetako estreinaldia iristen denean. Zalantzarik gabe heldu. Baina nik patxaranik ez du nahi, Ez? Kafea patxaranarekin. Zer nahiago duzu, Goiuri? Aipatu du Garazik, eta esan du gainera ajea daukala korrikarekin, nik beste modatako ajea irudikatu dut patxaranarekin, Bestela Lisa edo orain uragasakin ere oso modan dago, nik uste bazkalosteak orain beste kontu batzuekin ere egin daitekela. Naski baiet. Modu askotara egin daitezke gaur egun, konbutxa, sorkuntza eta ikerketa espazio oso zabalak daude, eta tira guk zidarnauteko lagunak behin baino gehiagotan izan ditugu hemen, porru, konbutxa eta guzti dastatu izan dugu, beraz, denerako aukerak badaude. Garazi Kastaino, ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, goiza nahiko hankaz gora jarri zaizu, ibilgailua, materiala, mikrofonoak eta bestelakoak, ez pentsa, guri ere, bigarren kafea, asteazkenak 27 ditu maiatzak, eta asteazken honetan gaurko efemeridei begira ere aipatu dugu. Nolabait ez dela historikoki egunik lasaiena izan, maiatzaren 27, eta akaso lehen aldiz gillotin erabili zuten horretan, guk gaur ere norbait gillotinatu nahiko genukeen goizean, Garazi, baina bizitzak aurrera egin behar du eta gillotinari ez daukagunez,
bai, zu bizitza humorez hartu behar da. Jaketa faian zauden eta agurtuko zaitugun, jan kroketa bat lasai eta gozatu behar. Piskat bigarren kafearen estiloa ere hori bada, ez? Hori da. Zu mimetizatu gurekin. Hori da. Bueno, maldan bera amaitu da, beraz orain hemendik aurrera denok maldan gora. Hori da. Besarka da bat, Garazi, laizter arte. Aio. Garazi Kastaino agurtu berri dugu entzuleok eta Gartxotun Zain Letonaren Doinuetatik haratago entzuten ari ginela. Berreskuratuko dugu, hortxe hain zuzen ere podcastaren erdigaldean, 3. kantura bidean utzi dugu Gartxot, eta Gartxot berreskuratuko dugu rengo minutu. 3. gomendioarekin. Uste dut hau lehenago ekarri dizuela, baina hemen asteroko gomendio batzuk ekartzera. Eta normalean, aste honetan entzundakoak konpartitu nahi izatut espaldi ez nuen entzun Damien Jurado, eta batez ere gaurkoan ekarri nahi dizuedan Museum of Flight kantua duen albuma, eta aste honetan hortan aritu naiz. Kantu honi ez dakit zergatik kariño berezia diot, 2010 urtean kaleratu zen, gogoan dut, eta aspaldi entzun gabe nuen, baina bere garaian askotan entzun nuen. Kantu bada izan ere oso folk intimo eta melankolikoa du, baina bateria eta bajo eta konponketa sinploiek kantua ez dakit handitu egiten dute, naiz eta produkzioa banaiko minimalista den eta instrumentalizazioa esan bezala sinplea. Baina horrek denok Damien Juradoren ahotsera begira jartzen gaitu edo sentsazio hori ematen dit niri, eta Damien Juradoren hitzak eta kantatzeko modua oso hausnarkorra dela esango nuke. Bere kantuei erreparatuta esango nuke gainera nahiko kantu ezaguna dela hau, bere diskografia luzean aipagardienetariko bat, eta distantzia emozional, oroitzapen eta pixka bat giza deskonexioaren inguruan egindako hausnarketa bat dela iruditzen zainiri, eta benetan kantu ederra da. Beraz, aste honetako 3. gomendio gisa, hemen duzue Damien Juradoren Museum of Flight. Falling to the ground, I was anxious to be found. You can always go home to the safety of your cloud. Don't let go, I need you to hang around. I'm so broke and foolishly in love. I turn around to love revealing, but did I learn it's not that easy when you get burned
Hortzentzun dugu Damien Juradoren Museum of Flight kantu puska. Aste honetako azken gomendioa James Vincent McMorrowen Cavalier izango da. Hau ere bere garaian 2013ko post-tropical diskoa kaleratu zuenean izugarri entzunuen kantu bat izan zen. Batez ere gogoan dut, atentzio eman zidana, James Vincent McMorrowen ahotsa izan zela, edo kantatzeko modu hori, esango nuke nahiko ambientala dela hau, folk alternatiboa, baina elektronikotik ere baduela, soul moderno pixkat, ez dakit, bai, estilo ezberdinak nazten ditu kantu honetan James Vincent McMorrow, baina benetan esandakoa bere izgarriena, bere ahots delikatu eta batez ere agudoa da, nik uste dut ezagun egin zuen, ez dakit berezitasuna izan zela, eta batez ere aipatuko nuke kantu honen bereizgarria handienetariko bat, hasieratik pixkanaka gorantza joateko joera duela, eta asko gustatzen zait, intentsitatez gora dijoan kantu bat da, eta bere, bueno, ez dakit, nazioarteko sona areagotu zuen kantu bat, ziurrenik gogoan dut asko entzun zela irratietan, eta garai hartan partekatzen ziren sare sozialetan, eta abar, eta kantu puska da. Asko gustatzen zait, sensibilidade berezia du James Vincent McMorrow, eta aste honetako laugarren gomendio gisa ekarri nahi izan dizuet. Beraz, hementsu duzue aste honetako azken gomendio gisa James Vincent McMorrowen Cavalier kantu puska. Eta zuen zule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean zaindu zaitez, eta ondo segi, aio. Speak until the dust settles in the same specific place. I'd refuse to go. Drink it from a cast and iron blade instead of cold milk. Softer done right instead of silence. Considered craving, and nothing made it seem hidden where the aged soil was pure, pressed against the crease. Mountains become fragrant at the source. So can you stand this exotic angle? I read it somewhere they would last still. And I remember how cloth hung, flexing with the forest glow, half-waist and high-raised arm, kicking at the slightest foam. I remember my first love. I remember my first love. Unrelied, I was told, missing teeth out of favor. Nickel Beach, it was all gathering by the sundown. And I woke up, I woke heavy from the half-wind stopped. 5 whole hours and then I woke hard. I woke heavy with the lava pause. And I remember how cloth hung, flexing with the forest glow, half-west and half-west on, kicking at the
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:29 minutu, Alai prest gurekin urrengo minutuetan izateko entzuleok. Zenbatek aurkitu du etxea, existitzen ez den toki batean. Gogoan ditut eskola garaiak, egiten duen beroak ikasturteko azkeneko egunak dakarzkit burura. Ikaskideak agurtu eta udako oporretatik bueltan, eskolako lehenengo egunean, ikaskiden altuerarekin harritu. Lagunak asko luzatzen ziren udaran, hori dut gogoan. Zentimetroak eta zentimetroak hasi. Gogoan dut baita ere galdetzen niola neure buruari ea noiz gertatuko zitzaidan niri. Noiz luzatuko ziren nire ezurrak. Berandu konturatu nintzen, ezurrek min ematen dutela aztean, gauza asko utzi behar direla bidean. Eta tira, ya no siento el peso en mis huesos, porque fui humana, pero me hicieron robot, y ahora puedes verme por dentro si me miras. Baina suak emango dit nire lekua. Ezurraragizko eta mundu digitalaren artean bizi da gure hurrengo gonbidatua, eta identitate eta transformazioari buruzko lan aurkeztera etorri da gurera. Ongi etorri, Alai. Zergatik ez dut Alai entzuten? Zentsuratu egin duzu. Alairen mikrofonoa hori zen, eta ezkara konturatzen. Hartu arte mikrofono Mikrofonoak aldatu dizkiozu. Klaro, nola, zure zurrak supergoiz hasi ziren azten, hemen daukazu movida gurekin. A ber, esan ere superpolitxaritu zaitela. Oso politizan da. Oso, bai. Joe. Bueno, mi esker. Mikrofono hori hor trampa modura utzi dunari, gero herrietea egingo diogu, baina, bueno, politia izu zure diskotik eta zure letretatik abiatutako zerbait da, orduan meritua zurea da. Bueno, baina konexio politia indezu, denan arten. Alaxe da, identitatea eta transformazioari buruzko disko bada? Bai, esango nuke baietz. Bukatutakon jarri nion izena, eta bueltasko ematen egon itzen, eta krisalida jarri nion, sensazioa neukalako eonitzela, hilabete baten adopeindako kantak dia. Hilabete bat iten, baino prozesu horta iristeko denbora asko pasabar da, eta gauza asko, proiektu asko hasi eta basureta bota baia, eta azkenen korrika baten derrepente denatatzea. Eta oso barruak abei da inun, eta momentu oso klabe baten, eta nik uste nire babesleku txiki bat sortu nula. Eta gero kontuatu naiz, pixkat, asko reflexionatzet musikan hundikan iteten, eta zergatik iteten, eta kontuatzen naiz, pixkat musika sortzeakon saiatzen naizela iten babesleku bat bezala, nik nire emozioak espresatzeko, ze igual kanpoaka beti asko kostatu zait, eta oso barruak abizi izan du naiz, musikan pixka kanpoaka indezaget. Babeslekua zuretzat edo entzulearentzat? Bueno, nahi du nantzako, balio dio nantzako. Bai. Ni babesleku horretan abia puntua zu. Bai, hoi da. Hortik aurrera, norberak topa ezala... Bai. Nik sortzezen etxe txiki hoi. Bai. Tira, metamorfosia, krisalida, kontzeptu batzuk agertu dira hemen, nolabait Alai urteotan jarraitu dugun ontzat, edo gutxi bera kokatu dugun ontzat ere, logika asko hartzen dutenak, ez? Musikako izpenean aritu, DJ lanetan entzun, eta bapatean badator Alai, set oso bat montatuta, sortutakoa jaurti, kantatu, eta beste helduleku batzutatik, edo beste mundu batetik, ez? O beste mundu batera, hobeto esan da. Bai, bueltasko mandituz. Bai, dudik gabe. Ez dakit, DJ mundua ez dut bate baztertu nahi, baina pixka gehiago dibertsiotik bizitzet, eta nik uste ekoizpena beti inizan dutela, espresatzeko etxetxoi sortu nahien, eta
eta hortikan nahi ez disko bat hartzun, ez dakit, eta beste formatu bat euki hartzun, eta egia da bai diskonekin indetela pixkat esfortzu bat, zerbait pop iteko, ahotsan presentzia hondigo izateko, eta pixkat lotxa oiken du. Nik uste DJ mundun asko babesten itzela hortatik. Bai. Batzego nolabait impostore sindromearen aurkako sendagai bat DJ posizio horretan? Hoi baino gehiago nik uste pixkat izkutatzeana, batez ez zuzenekotan. Ze zuzenekotan bai asko sufritu izan duetela, osea, ni nere burua gehien bat ekoizle bezala daukat, eta gustatzen zait nere gelan sartuta musika iten egotea, baino zuzenekotako zea hoi pixka bertigo amatezian, baina bueno, pixkanaka probatzen jun naiz, beldura galtzen jun naiz, eta bultzada txiki hoi izan da diskoa batatzea. Etxean musika beti egon da oso presente, zango nuke pianoa igual izan dela, ez? Instrumentu bat nolabait erdigunean egon dena, eta zuri harrapatu zaituen instrumentu bat ere badena, naiz eta orain ikusen zaitugun sintetizagailu txikiekin, tekla munduan nola gauza modernoagoekin, baina izan da, eragin dizuna, etxean musikari bat izateak pixua ere izan du, eta eraman zaitu nolabait, produkziora oso ikuspegi modernozatik helduta ere, harmoniaren eta musikaren eta oinarri horiek ere izatera, ez? Bai, dudik gabe. Osea, bastante argi daukat, nera eta orkesta mundunta moitzagatik, seguruna horregatik naizela ekoizlea, ze txikitan baitiziala asko jolastea, begik itxi eta musika klasikoa entzuteakon, joku bat dite genuen, en plan, rekonozitzea momentu bakoitzen ze instrumentun timbre zijoan beste batzun gainetikan, eta instrumentu horiek rekonozitzea bezala. Igual, oain fagota da, oain klarineta da, oain trompeta da, eta guzti horiek izendatzea eta aurkitzea, eta nik uste pixkat belarria intzitzaitela detaile guzti horiek eta kapa guzti horiek apreziatzea. Osa, dudik gabe, efektua dauka, horrek. Bai. Geruzak aipatu dituzu, eta esan daiteke oso geruzaz geruza sortutako diskoa dela, ekoizpen prozesu hori, osango nuke horrela bizitzen joan zarela, ez? Geruzen gainean geruzak jaurtita, ez da egita ahotsa zein momentutan iritsi den, eta letra zein momentutan iritsi den, geruza festa horretan, ze badaude kantu batzuk minimalistagoak, beste batzuk nun minimalistak diren geruza asko pilatzen joaten diren, ez? Minimalismoa zan ere fuertea, hoi esango izutela, esfortzu oso handi bat izan da, baino nere tendentzia normalen da, ekoizpenakin hasi eta ahotsa bukaeran sartzea, baino egia da beti izan dutela musika hola eta ahotsak azkenen presentzia oso gutxi eukitzezun, ze hasiera baten dena etzion pentsatuta ahotsak bere toki eukitzeko. Eta hontan saiatu gela pixkat, lagun batekin indet Ilan da bere izen artistikoa, lagun ekoizle batekin indet disko guztia, bea datorla popetik, eta hasiera batetik bultzaziala asko ahotsatik hasteko, edo oso gauza gutxikin ja ahotsa sartzeko, eta ahotsa presentzia hoi hasiera batetik kontun hartzeko, gero bukaeran beti gertatzen zaiten bezala ez gehatzeko bigarren plano baten. Orduan, egia da kanta askotan prozesua oso desberdina izan dela, batzutan ahotsa oso bukaeran junda, baino badao kantan bat letra batetik hasi dela, eta ez gehienak, baino hor pixkat bultzain detela nere burua esfortzu egiteko, ze nere tendentzia ez da hoi. Nere tendentzia da dena ekoiztu eta ahotsa bukaeran sartzea. Eta aldiz, ahots melodiek pixua daukatela esango nuke diskoan, eta melodia errekonozigarriak edo ezagugarriak, eta nolabait buruan gera dakizkizukenak ere badirela. Ez daudela usaz, uste dut hor ere egon dela azterketa, analisi asko eta zen melodia kokatu eta nola, ez? Nik uste Euneko lan hontan melodiatan indetela lan gehiena. Beti asko gustatu zait harmonian jokua eta sintetizadore oso lausok gustatzen zaizkit, padak gustatzen zaizkit, hola soinu luze eta oso lausok eta rever asko daukaten soinua, baino, hortan askoz gehiago zentratzen itzen harmonian, eta diskontan saiatu naizela melodiak piloa lantzen,
bate iten un gauza bat zala, osea, enion atentzio prestatzen eta ondan bai hasi naizela bastante lantzen eta daukaten emozionalidadeaz konturatu naiz, pixkat harmonia iti duten kontrapesortan. Bai. Ahotsaren tratamenduak ere ekoizpen honetan izan du pixu bat, bueno, ikusten dugu, ez dakit, prozesua. Izan diri autotunea, reverra, dileia eta bestelako erramintak, baina bai, ez da bereziki ahots organikoetan kokatutako produkzio bat, alrebez, ahotsari osagai asko jarri eta osagai horiek ere ondo neurtu. Aipatu duzu minimalismo ez dela zure fuertea, baina diskoak badu minimalismo bat. Baita ahots prozesatuetan ere ez, prozesua momentu batutan badago oso kontuz prozesatuta, beste batzuetan kargatuago, eta ekoizpena ere esango nuke badagoela hor, ez? Espalin bada zure doaiek nagusiena. Nere lan minimalistena da dudigabe. Hori izango nuke, eta gainera desera ikitze edo, ez da egite, geruza kentze edo gauza kentze prozesu bat egon dela ziurrenik hemen, ez? Bai, hombre, bai, eguneko egun. Bai. Zen ere tendentzia da, kapa asko, gustatzen zait, ez daki, sintetizadorek betik gora montatzea eta nahi gabe kapa pilo bat iteitut, eta gero egia da hemen kentzen lan oso handia ondala, baina hoi esan dizuten bezala ahotsai bere presentzia mateko. Dala gauza bat beste lan batzutan ez deten nahi. Eta hontan bai izan dela, prioridadea bai izan dela ahotsai bere tokia ematea. Orduan nahi eta nahi ez denak minimalistagoa izan bartzun. Kanta honetan, Sara Zozaia bide lagun, eta kantak ere minimalismo hori eta espazio hori hartu du Sararen ahotserako, nondik sortzen da kolabo hau, nondik dator lanketa hau? Udaran biak gure lanak sortzen eginen, bea bere epea sortzen izan, atxa epea, eta ez dakit, nik uste musikalki oso momentu antzeko baten geudela, udara hortan, ez dakit, asko hitzeite deu, gure referentziai buruz, ez dakit, generalen gure karrera musikalen nun aurkitze gean, asko komentatze deu, ez dakit, zentzu hortan asko laguntze gea, eta sentitze genuen oso momentu antzeko geudela, eta zakit, animatzeko esan nion eta etxea etortzeko momentu baten bere gitarrakin eta ia harmonia oso abeak ateraztun. Bere identidade oso handia dauka kanta horrek, baina gero nik nire produkzio elektroniko sartu nahi izan nion. Eta nik uste, zakit, ni oso pozik nago kombinazio horrekin. Eta beste kantu batzutan elektronika presentzia gehiago, esaterako entzuten ari garen teta sonetan. Oker ezpanaiz lan hau bideratu zuen kantua, aurrerapen kantua izan zen? Lehenengo aizturrak izan zen, hau bigarrena izan zen. Bigarrena, hori da, aurrerapen kantuetako bat, beraz. Bai, hori da. Hemen elektronikarako jolas eta espazio gehiago hartu duzu. Guztiz, bai. Entzungo dugu eta jarraituko dugu. Desnuda la pantalla, full de panas en la playa. Buenas fotos es de guerra y hasta el jevo se te raya. Si me preguntan no tengo pussy, yo lo que tengo es un macro pussy. Macro la teta, micro las titis. Corta la falda, casume el sushi. En internet, una princesa en real life. Él se pierde viendo mi life. Buscan y no me deja un like. Filtro de que hará Jimmy Choo en el Hemen arpegiadoreak, sintetizagailuak, baina base ritmikoetan ere elektronika gordinagoak, azidoagoak, letrak berak kantatzen duzunak, hemen nenu duzu, nolabait bide lagun, baduelako pixkat urbanotik edo gehiago ere, ez da? Guztiz, bai, bukaera regitoi, guztiz regitoia da. Nenukin hitzein da neukan, disko hasi baino lehen, zerbait batean nahi genula, eta egia da, asko gustatzen zaitela kolaborazioak erabiltzea, nei nere kabuz ateatze zaizkiten gauzak iteko. Eta nenukin banekin jolasoi lortzea posible izango nula Sarakin beste toki batea jun nahi zen bezala, behai pixkat
adaptatuta ateako nula beak daukan jokuoi eta, bueno, ez dakit beti grazia asko indin nola idazteun beak, ez dakit oso fana naiz. Barkatu. Ez dut lasai. Eta hoi, hasiera batetik banekin, beakin seguro kanta bat ingo nula, eta pizkat jolas modu hortan jarri beharko nintzela base aiteko, osake, hortze. Tira, bagoaz poliki aurrera, eta uste dute aipatzen ari garen, gure elkarrizketa akustikoen set hau ezagutzeko aukerare behar dugula. Ez da egiten, entzulari pixet kokatuko diogu, etorri zara sintetizagailu batekin, MIDI kontrolagailu batekin, ez da egit pad disparadore batekin, ordenagailua, mikrofonoaren prozesadorea, jolaserako etorri zara. Bai. Askotan esaten dugu entrevista akustikoa ditzen digula honi, baina mendik igarotzen diren artista askok akustiko baino sintetizagailu, elektronika bestelako espazio asko ere jorratu dituzte, gehiago da gure espaziora egokitzea. Aipatzen dugunan akustiko hori, eta lata goziz ere, batzutan, gero hemen musikari mordoa pilatu ere egiten zaizkigu, baina alaik gaur seta bekarri du, zuzenean eramaten duzun setaren oso antzekoa? Berdina, bai. Entzungo dugu lehenengo kantu bat, eta entzurera izango diogu, alai zuzenean ikusten badu, iaia hause dela topatuko duena. Zoaz gure setera. Keep calm and bigarren kafea. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, alai eta ez diogu galdetu zein izango den joko duen lehen kantua, baino deskubrituko dugu, entzongo duzu entzuleok eta ondoren azalduko dugu. Nahi duzunean, alai.
Hortxe lehenengo kantua, eta lehen ez digu galdetu, baina setera bueltan galdetu beharko digu. Lupiru, joder. Normalean, kantuaren aurretik azalpenak ematen dizkigu entzuleari, nahi baduzu, hainbat artistek nahiago izaten dute, bueno, kantua entzun dezala entzuleak, eta baina tira, galdera hori egingo ditut. Entzuleak zerbait jakitea nahi duzu kantuanen inguruan, edo bere horretan utziko dugu? Ba, kantu hau, diskoko azkena izan zen, azkena sortu genuna, eta sortu genitun loop batzutatik atea zen, 3 sortu genitun sinte harmonia desberdinekin eta arpegiadorekin, eta hola. Eta, bueno, egia esan, arpegiadorek etzaizkigu asko gustatzen erabiltzea, guk marrazte diteu arpegiok normalen, eta 3. hau atea zen, gehiena gustatu zaitena, eta esan genuen, diskoa bukatutakon, egun bat emango jau, eta ateatzeana, eta hausia atea zen. Eta horregatik loop 3 jarri nion izena. Bai. Beraz, arpegiadoreak sortu egiten dituzue. Bueno, idatzi egin. Bai, idatzi ditugu, bai. Sortu esaten nuenean hori izan nahi nuen, bai. Egin edo, bai. Bai. Ondo. Minutuak aurrera doaz, nik uste dute poliki sarraskian murgildu beharko dugula, eta horretarako, gure kandidoren... Bere urte betetzea den, kandidoren... Bere urte galdira gaur, egia da. Maiatzako 27. Azutan egon, aipatu dugu. Tira, guaz. Sarraskia. Bueno, galderak espero ez izatea oso zaiak. Vale. Iruditu zait, letretan, hainbat abestitan, norberaren burua diseinatzeko ideia agertzen da, ez? Baita mundu digitalean ere ez, momentu batean aipatzen da, naiz eta ez naiz aldi berean murgilduta, pantailaren atzean, eta realitate digitalari ere referentzia iten zaio. Uste duzu gure benetako nortasuna gure nortasunera gehiago hurbiltzeko aukera eman digula internetek? Batzutan ikuste baietz. De hecho, nere ideia disko hau hasteko izan zen FKTUX artista jentzunion elkarrizketa baten esaten denbora oso handi, denboran zati oso handi bat pasatze deula pantalla baten atzen eta gorputz bat daukaula aztuta eta gure buru barrun beste toki fisiko baten bezala gaudela egunean igual egunen erdia edo igual erdia baino gehiago. Eta ez dakit, nik uste gure generazio, ni Z eta millennial arten nago, hanka baten da besteen daukat, baino nik uste internetak asko zabaldu ziala, munduan asko zabaldu ziala, eta nik uste iteten musika baita eina handi baten internetai esker dala, eta dauzkaten referentzia gehienak internetai esker diala, orduan nik uste nire identidadean zati oso handi bat horri esker dala, eta seguruna jende askona, orduan aipatu beharra da, oso gutxi zeitea honi buruz. Chronically online zaude? Bai, totalmente. Bai. Bueno, ez zara bakarra. Seguro ez. Beste galdera batekin noa. Final Girlen beldurrezko zinemaren erreferentzia kontziente bat dago? Hombre. Batetik izen burua, eta gero bestetik abestiak pixkat biziraupenaren ideia transmititzen duelako, eta Final Girl bada zineman erabiltzen den tropo horietako bat. Hau kontziente egindakoa da, eta euneko beldurrezko zinemaren zalea zara? Bai, baina ez bereziki, baina gustatzen zait. Kanta hau sortzeakon bereziki Carrie pelikulan pentsatu nun. Bai. Ez dakit, pertsonai beti gustatu zait, eta daukan venganza momentu hoi bezala, pizkatu irudikatu nahi nun kanta honekin. Bai. Orain diskoa berriro entzungo dut, ea Carrie ikusten dudan beste abestietan. Ze, azteko etorri zait bururez, Carrieren irudi mitikoa eta, pelikulakoa eta odola eta agertzen da, eta odola ere aipatzen da diskoan, eta orain berriro entzungo dut Carrie buruan dudala. Odola aipatuta, gorputz ere etengabe agertzen da diskoan, ez zurrak, azalak, odola bera begiak, garrantzitsua zan zuretzako haien emozioak alor fisikora ere ematea, edo nahi gabe gertatu da?
nik uste musika eta gehien bat musika elektronikoa fizikalidadea bizitzeko nire modua izan dela. Askotan ezakit, dena dauzkau traumak eta nahi zon guztia, eta gorputzetik bastante separatzea eta gorputzen dauzkau gauza guzti horiek baita, eta askotan sentitzea gogorra da, eta nik uste musikak eta gehien bat musika elektronikoak dantzan bidez besoi emateitela gauza guzti horiek igual somatizatzeko eta gorputzetik ateratzeko. Eta oso relazio fisikoa daukat musikakin nik uste, eta horregatik nik uste hortikan datorrela elektronikakiko daukaten zaletasuna. Bai. Interesgarria. Sarraskia gaindituta, Tira, azken minutuetan hurbiltzen ari gara eta bigarren kantu bat segituan eskatu beharko diogu Alairi, baina aipatu dugu maiatzako 27 gaur. Zuzenean ikusteko ze aukera izango ditu entzuleak, badaukagu zerbait begi artean edo agendan dagoeneko buruan uki behar duguna? Bai, Zarautzeko gaztetxen egongo naiz Kainak 20, Befesten, eta boga-bogan izango naiz baita Donostin, Miramarren, bai, hortako kristongo badaukat. Bai, oso kartel politatea da. Entzuleok, Alai saretan jarraitzen baduzue kontzertu hauek, eta bestelakoak ere topatuko dituzue bertan, baina Alai bigarren kantu bat eskatu behar dizut. Zein izango da eskeniko diguzun bigarrena? Ezurrak izango hontan. Tira, zoaz gure sete akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Alairen ezurrak entzuleok. Guk agur esan behar dizuegu, eguerdiko 12 bueltan ditugu eta, baina kantua gozatu ostean izango da, informazioaren txanda hemen naiz irratian bihar, goizeko 10:05 bueltan izango gaituzue. Alai eta ezurrak oraintxe bigarren kafea amaitzeko.
Keep calm and bigarren kafea.